sasoi hortan hasten zara zu ja hor idazten kontatu zer? Bakarrik amaitu ikastolan eta esaten, oye, tú sabes escribir a máquina, ¿verdad? Sí. Bueno, yo te dicto y tú escribes, ¿vale? Hartu, idatzi, eta gero, botegi da, makine bategaz. Eta makinie praietan egoten zen. Praie lagunduzkoen asko. Hartu, egin panfletoak, borde, eta baten baino sarri zau, fatxape bai ebeuzkien nire etxera. Eto esaki que pesa tanto, patines, esan duzten bateri, patines. Eta zen, los panfletoak sartute lako kaja baten, ezta? Eta hainbeste gelse dauz. Zeri buruz izaten ziren panfletoak eta sasoi horretan nioko? Zer, langileen errebindikazioek, herrikoek, zeintzu? Herrikoak eta langileen errebindikazioak, batez ere langileen errebindikazioak, batez ere.